Arratsaldeon eta ondo etorri etxetik etxera zazpigarren bertsozaio honetara. Egoerak horrela behartuta maiatzaren lehen berezi honetan bertsozaio berezia izango dugu, aurreko zeirak izan diren bezalaxe, eta gaurko saio honetan zei bertsolari izango ditugu kantuan, eta ezer baino lehen eurak aurkeztuko dizkizuet. Beinat Lizaso izango dugu, berarekin batera Joanes Ilarregi, Ane Zuazu Bizkar, Iker Zubeldia, Iratxe Ibarra eta Asier Azpiroz. Eta badirudi, esango nuke, sei bertsolariak prest daudela, eta zuek ere pantailaren aurrean, dela ordenagailuaren aurrean, telebistaren aurrean edo mobilaren aurrean bada ere, eroso jarri zaitezte eta gozatu saioaz. Eta besterik gabe, hasierako agurrekin hasiko gara, aurrera beraz bertsolariak. Arratsaldeon hau egoera, xelebrea ta goibela. Uste genduen hau hasieran broma bat besteik etzela. Esan beharrik ere ez dago, konfinatuta gaudela. Gaur bai kantatu behar degula, etxeko sofan bezala. Arratsaldeon besarkada bat, zuen etxe bakoitzeko. Bihar kalera irten gaitezke, ta denok gaude trantzeko. Goza dezagun azken saioa, ta ona bada hobeto. Egun bat soilik geratzen baita, urrengoa gertatzeko. Bertsolaritza utzita denok, kirolari bihurtzeko. Nork uste zuen posible zela plazarik gabeko plaza? Nork uste zuen posible zela wifi bidezko arnasa? Zer den posible eta zer den gaitza, zer zaila eta zer erraza? Zerbait asmatu asmotan gabiltz eta atxaldea pasa. Pantalla bidez performatzeko gure ohiko performantza. Pantalla bidez performatzeko gure ohiko performantza. Udaberrian ondo sartutan, bastardanak daude loran, ta honen bestean etxe barrutik hasi gaitezen aproban. Saio polit bat egin dezagun, naizta badagon nahiko lan. Txoriak ez du berdin kantatzen, kanpoan eta kaiolan. Arratsaldeon zuri, entzule zein lagun, era honetan ez dut
nik sekula jardun. Mikroari ezin heldu, txaloa ezin entzun, eta kantukideai bezelan erantzun, ia aproba honek zer emoten deuzkun. Naiz etxea ez degun, gure oiko kabi, gerriz bera pijaman, gatoz adi-adi, pantalla mordoska bat, tasei bersolari, ea moldatzen geran, utxari kantari. Agurrak entzunda beraz, ofizioekin hasiko gara, eta lehenengo bi bertsolariak gonbidatuko ditut kantura, Beñat Lizaso eta Iratxe Ibarrain zuzen ere. Beñat eta Iratxe, gurasoak zarete. Aurrek lehenengo ze irteteko aukera izan dute, eta zuek zuen seme alabekin irten zarete. Auzoko plazan egin duzue topo, eta bertan zaudete balkoietako begirada zorrotzenpean. Gurasoak dira, Beñat eta Iratxe. Aurrek lehenengoz irteteko aukera izan dute, eta euren seme alabekin irten dira. Auzoko plazan egin dute topo, eta bertan daude balkoietako begirada zorrotzenpean. Berrogei egun pasa ondoren, begira paretetara. Kostatu zaigu baina iritsi gera herriko plazara. Hau da jendean marmarra eta hau jendean begirada. Aurrak kalera ateratzea pekatua ote da ba. Bai, Iratxe, mikrori gabe ari zara, mikroa piztu gabe ari zara kantuan. Mesedez mikroa piztu. Eskerrik asko. Ba. Alako baten atara gara, danok plaza ara lagunan, eta balkoi artean zelako ikusmira ordoguna. Niri bardin deust zer pentsau daben, guretzat ez da iluna. Ordu beteko patioa da, baina hau da askatasuna. Orain artean dena joan da, oso tankera aldrebes. Lasai irtengo gera kalera, ala egin nien promes. Gaur irten eta begiratuak, horren txarrak ditugunez. Animalia kalean dabiltza umeak zergatik ez.
Batzuk galdera egingo eben, zergatik da zertarako. Egia esan hortxakurrekin, bueltaka ebizen bapo. Orain umeek urten da beta, entzun olako talako. Nik argi daukat jarrera horri inbidia deitzen jako. Guri begira darabilkite, horren beste berriketa. Arrazoi dezu egongo dira denak inbiriz beteta. Baina isildu daitezela ta hartu barrurako buelta. Bestela ere nahiko polizi bada inguruan eta. Auzoko bata eta bestea, poliziaren antzera. Nork urten dauen ta nor sartzen dan, portal barrutik etxera. Ni lasai asko joango nazta, gaur aunoa aitortzera. Argi dodala oingoan aurrek, atarana abekalera. Jarraituko dugu saioarekin, eta oraingoan Ikerretan egon bidatuko ditut bertxotara. Biztu mikroa mesedez, Ikerretan, holan ez dugu barazorik izango. Eta hauxe zuentzako gaia. Duela bi hilabete, istripu larri bat izan zenuten, eta koma egoeran egon zarete biak. Gaur esnatu zarete elkarren ondoan. Duela bi hilabete istripu larri bat izan zuten Ikerrek eta Anek. Eta koma egoeran egon dira biak. Gaur esnatu dira elkarren ondoan. Akordatzen naiz autobarruan, nahiko lan banuelanik. Arnasa estua eta ezina, gogoan dauzkat oraindik. Han egon nintzen kamila baten, erdi hilean etzanik. Nik enekien gure San Pedro modu ontako azanik. Nola lurrean tokatu garen, naiz nahiago zeruratu. Nola errepide bazter batean, zuten bizia barkatu. Bilabete ospitalean, ze kable ze aparatu. Esnatu eta hau ikusita, nik nahiago dut lokartu. Esnatu gera ondoan eta haze sorpresa itzela. Pentsatzen nuen izango zala ospitaleko logela. Ni ikusita bildurtu zaigu, ezin ziteken bestela.
Entxa ezazu esnauta baino, amets batean zaudela. Nire ametsak hobeak dira, hau amets gaizto jada jada. Begira nabil gure gelako, hormata bazterretara. Koronavirus, koronavirus, zenbat berba zaparrala. Seguru nago kaete berako, kamera ezkutu bat da. Postu gaitezen irauteare, neska ez alda suertea. Behin pasagendun istriputxar bat, ta ondorio fuertea. Puxika daukat bilabeten, ia goraino betea. Komoneraino joan behar deteta, lotu zaidazu batea. Eta laguntza izango duzu, zuk daukazu, zuk suertea. Gelakidea tokatu izana, pazientzia tan fuertea. Baina uzia erizain eta medikuz dago betea. Haien begitan sumatzen dut nik, guri guk falta dugunekea. Jarraituko dugu saioarekin aurrera, eta Asier eta Joanes gonbidatuko ditut orain kantura, piztu zuek ere mikroa beraz. Asier eta Joanes, kotxean zoazte elkarrekin. Frontoira, aspaldiko partez. Pelota partidu bat, ganoraz ikustera, aspaldiko partez. Urduri zoazte. Kotxean doaz elkarrekin, Asier eta Joanes. Frontoira, aspaldiko partez. Pelota partidu bat ganoraz ikustera, aspaldiko partez. Urduri doaz. Bilborantza kotxean, goaz erdi bana, tan ere tripak aze pixua daukana. Semifinala dugu, ezaguna dana, oraintxe urte bete jokatu behartzana. Jokatu behartzena urte bat lehenago, luzatzen joan data gaur egun arraro. Beraientzat finala gaur jokoan dago, eta igual ninago nerviosoago. Geldirik egon gera modu baldarrean, eta pelota dugu zoko xamarrean. Arau batzuk dauzkadnik oroitu beharrean, pelota jo behar altzan bote bakarrean. Galdera egin duzu, zuk ergel askoa. Apustu latza izango dugu guk gaurkoa.
dirua bota behar dute ginez plantoa, urte oso batean aurreztutakoa. Urte betean zera apustu zaletu, baina gaurko honetan zu baietz okertu. Ola izola hor dago jokatzeko gertu, aure urte betean ez zaigu gaztetu. Indarra baina badu berak barrenean, zer egin behartzaio honi azkenean. Beteranoak dabiltz gogorra idanean, ta itxoin Mikel Goñi irteten denean. Denok aspertu gera bideotekarekin, hobe zuzenekoa ikusteai ekin. Baina arraroa da neretzat beinepin, frontoian egotea maskarilarekin. Horrela ez da izan agian betitik, baina bai gaitz txar hori zabaldu zenetik. Baina kirolariak txarrago aurretik, guantek dara matzate takoen gainetik. Ia ba, Beinat jarriko dut orain bakarka. Piztu mikroa mesedez, Beinat, gaia jarriko dizut, bakarka ari zaitezen. Etxetik ezin irten da egote hau, kontu berria eta berezia da denontzako ere. Gauza txarrak eta onak baditu. Zer izan da inpresiorik handiena eragin dizuna edo gehien harritu zaituena egoera honetatik? Etxetik ezin irten da egote hau kontu berria eta berezia da denontzako ere. Gauza txarrak eta onak baditu. Zer izan da inpresiorik handiena eragin dizuna edo gehien harritu zaituena? Hasieratik esan ziguten, luzea izango zela, bi umerekin pentsatzen nuen, hau egoera krudela. Hasi pintatzen, hasi jolasten, telebistakin bestela. Bi ume ere etxean dauzkat, niegoten naizen bezela. Ta ohartu naiz azkenerako, oiz tu egin dila. Ez irtetzeak ez die sortu,
Horren beste desengaino, denbora nola pasatu naizta, jarri hainbeste empeño, egun batzutan bukatzen dugu, guztiok kokoteraino, baina umek zenbat azalpen, eman dizkidaten joño, aurrago beto ezote daude, gurasoek gaudena baino. Egun guztia pasatu arren, edo zerrekin trantzean, jarri pentsatzen zenbat gauza on, dauden birusan atzean. Ota lau ordu pasatu arren, sartuta geure etxean, zer pasako da, itxialdi hau, betirako bukatzean, gu ez gera labela sartuko, kale ateratzean. Ta bitartean, etxetik jarraitu beharko dugu eta gure saioarekin ere aurrera egingo dugu. Ane eta Asier, zuei emango dizuet orain kanturako gaia. Maiatzaren lehena da gaur eta sindikalistak zarete. Sindikatu ezberdinetan, nor bere sindikatuan lanean daramazue urte mordoa. Maiatzaren lehen asko bizi izan dituzue lehen lerroan. Hainbat alditan elkarrekin pankartari eusten, beste ugaritan pankarta ezberdinei eutxiz, batzutan haserre, bestetan lagun. Maiatzaren lehena da gaur eta sindikalistak dira Ane eta Asier. Sindikatu ezberdinetan nor bere sindikatuan lanean aritu izan dira urte mordoa. Maiatzaren lehen asko bizi izan dituzte lehen lerroan. Hainbat alditan elkarrekin pankartari eusten, beste ugaritan pankarta ezberdinari eutxiz. Batzutan nazarre, bestetan lagun. Azken urteko jende apurra eta larogeiko osamalda. Sindikatuan ere jeitsi da, biltzen ditugunen malda. Ta aurtengoa horren berezi, eta ez zaite asalda, etxe zulotik, etxe zulora, bat egiterik balda. Gure karrerak hasi genitun, han larogeiko sasoian, zuelakoa, niujetekoa, baina animoak goian. Zuk esan dezu elkartasuna, jasota degu kajoian. Aurtengoan protestan gatoz, bakoitza bere balkoian. Eta balkoitik balkoirakoan aldarria bada truke,
Nik banderola atera duta, atera ezazu zuke. Baina hausnartu egin nahi dugu, ala beharko genuke. Ze osasunan, aitzakipean, dezente kendu digute. Osasunaren aitzaki hortan, kendu digute gehiegi. Publikotike kendu dutela, oraintxe dago ageri. Guk gure moduta estiloan, nahi dugu borrokan segi. Kuestionatu bai, baina baitare, negoziatzera eseri. Eta pantailaz ez bedi izan, parez pare hobe aukeran. Nik nahiko nuke zeo zer lortu, hitz egina saiakeran. Ze maiatzaren lehen arraroa, dugun aurtengo ibileran, metro terdiko distantziara, baina lehenengo hilera. Aspaldi ez degun problema pila, igual sortu dira egun. Autonomoak larri dabiltza, enpresik ez dabil legun. Azken urtetan bera eta bera ez gera dotore jardun. Zeozetako balio deula, behingoz demostra dezagu. Iker eta Iratxe deituko ditut orain kantura, eta gaiare ipiniko dizuet. Neba arrebak zarete, Iker eta Iratxe. Zuen amaren urtebetetze eguna da gaur, eta aitak kalera bidali zaituzte tarta eder bat erostera. Bueltan zatoztela, tarta dastatzea otu zaizue, dastatzen hasi zarete hasi eta etxeko atarian zaudete tartaren erdia baino ez duzuela. Neba arrebak dira, Iker eta Iratxe. Amaren urtebetetze eguna da gaur eta aitak kalera bidali ditu tarta eder bat erostera. Bueltan datozela, tarta dastatzea otu zaie eta dastatzen hasi badira hasi, etxeko atarian daude orain, tartaren erdia eskutan dutela. Gure atxen oladan erromantikoa, amarentzat tarta bat etzan praktikoa. Amari egin diogu mesede nahikoa, badakigu dala ta diabetikoa. Badakigu dala ta diabetikoa. Presentazio hau gero
baina ez da broma, erosten joan beharko da, entzio zer zakona, gustora ibilten azni ara eta ona, kalean segitzeko atxakia ona, kalean segitzeko atxakia ona. Badirudi Ikerrek arazoak eduki dituela konexioarekin. Zakigu tartak kalterik egingo zion edo. Baina ematen du galdu egin dugula. Eta ez dakit ba iruditzen bazaizue saioarekin aurrera egingo dugu eta geroago Ikerrek konexioa berreskuratzen duenean ba ekingo diogu. Ofizio honi. Eta beraz, Joanes eta Beñat deituko zaituztet orain bertxotara, ia zuen konexioak eutxi egiten digun. Joanes eta Beñat, normaltasun berria da azken egunotan bolo-bolo dabien kontzeptua agintarien aldetik besterik ez dabil. Baina zer da normaltasuna? Zarra ez altzen normala. Berria normalagoa izango da. Normaltasun berria da azken egunotan bolo-bolo dabien kontzeptua. Baina zer da normaltasuna? Zarra ez altzen normala. Berria normalagoa izango da. Normala zerrote den hori oztopoa, agintariek jada zabaldu mokoa, orain zerreldu zaigu hor dago jokoa. Normala zerrote den igual lehenokoa, normaltzat hartzen dugu egunerokoa. Normaltzat hartzen dugu egunerokoa. Lehen bizi genduena hain normala gendun, orain virus hau dugu gauz denen errudun. Etxeko lauparetak egin ditugu lagun, galdera asko daude ez alda ezagun, berriz normaltasunik izango aldegun. Berriz normaltasunik izango aldegun. Galdera horixe da, hortik da bilena, ta erantzunik ez du, hori da problema. Gu aldatuko gara, ta berdin sistema,
baina gertatuko da lehen gertatzen zena, egin beharko dugu esaten dutena. Egin beharko dugu esaten dutena. Beraz hori izango da, orain datorrena. Jarraitu behar jartzen diguten eskema. Egin behar aldegu esaten dutena. Lehen pasatako ura omen da txarrena. Kezkagarriago da zait ezautzen estena. Kezkagarriago zait ezautzen estena. Ezin baita jokatu ez dagon horrekin. Ta nahi dutena egin daiteke gurekin. Zer gertatuko da orain, zer esan, zer egin. Neri etorkizunak ala ere berdin. Bueltatz gu itzultzen bagara bertso saioekin. Berriz hasten bagara bertso saioekin. Obelengo ai jartzen bazaio arreta. Horrela aurkituko baitegu oreka. Guztiok gaudelako zeharo erreta. Normaltasunera ezin da berriro buelta. Normalak ez direnak agintzen duteta. Normalak ez direnak agintzen duteta. Ta badirudi Ikerrere berriro gure artean dugula. Eta hain zuzen be, Iker, orain zu zeu jarriko zaitut bakarka. Puntuak jarriko dizkizut, erantzun ditzazun. Eta hemen txe lehenengoa. Kirola egiteko aukera berriro. Bazpare hasiko naiz, astiro, astiro. Nahiko denbora noski eongo da berriro. Ni gainera ez diat ikane motibo. Zegaman ez da ordu mugarik izango. Hemen txegabiltzagula saibezin ondo. Maratoik ez dago, ez errezta jango. Baina jendeak pakelatza du emango. Eiza ere kirola ote dan zalantza. Ikasiko dezula badet esperantza. Nere atzetik egingo bazendu norantza. Ezen nuke izango lepo ondolatza. Eta azkenekoa,
Arnaz pixka tartzeak onegingo digu. Gure birikak dira gauz horren testigu. Zenbat egun falta da, bat bi edo hiru, danak emaiko luze egingo zaizkigu. Zaiatuko gara bintzate, eusten. Asier eta Iratxe gonbidatuko ditut orain bertxotara, eta hauxe zuentzako gaia. Asier eta Iratxe, bidaia handi bat prestatu zenuten elkarrekin. Ibilbidea, bizitatzeko lekuak, bidaiatzeko modua, garraio bideak, dena adostu eta planifikatzen hilabeteak eman zenituzten. Bidaia hasi eta gutxira ohartu zarete ez dutela elkarrekin bidaiatzeko eginak. Asier eta Iratxe, bidaia handi bat prestatzen aritu ziren hilabetetan, ibilbidea, bizitatzeko lekuak, bidaiatzeko modua, dena adostu eta planifikatu zuten. Bidaia hasi eta gutxira ohartu dira ez daudela elkarrekin bidaiatzeko eginak. Batera etorri ginean, txoko honetara, gauza mordoa sartu, nilun maletara, galtza luze galtza motz, betaurrekok ara, krema ere enuen komunean laga, baina aztu nuena pazientzia da. Baina aztu nuena pazientzia da. Bidaia antolatua gendun alkarregaz, Italiara joanak noski biok egaz, Elixak bizitatzen jardun dot nik zugaz, baina ezin dot jarraitu erritmo honegaz. Parkatu ni atxeden hartzera etorri naz. Parkatu ni atxeden hartzera etorri naz. Zazpietako zaude, logurez asea. Zazpi terditan utzi, nahi dezu etxea. Behatzitan nahi dezu, elizan sartzea, kontrolatu giroa, gradua aizea, aizu gauza ederra da, improvisatzea. Aizu gauza ederra da, improvisatzea. Improvizau bazendu, lasai eta tajuz, ondinoa bujetekin nabileta kontuz, ibili guran eban, pausoan zozeguz, baina zer erritmoan, zu etzabiztentuz, Benezian zubidanak gurutzatu doguz. Benezian zubidanak gurutzatu doguz. Benezia aldean nahiko zubi bada, baina zeba etorri txoko honetara,
esan dut aztu nuna, pazientzia da. Zuk segizazu hemen goxo-goxo ara, eta ni jetxiko naiz botaren puntara. Eta ni jetxiko naiz botaren puntara. Joan zaitez beraino badozu indarrik, zeren ikusten zaitut aspertu zamarrik, urrengorako ez dut nahi zurekin izarrik, zugaz opor hartzea izan da alperrik, urrena karibera baina neu bakarrik. Urrena karibera, baina neu bakarrik. Segi dezagun beraz saioarekin, eta oraingoan Ane eta Joanes piztu ezazue mikroa mesedez, eta zuentzako gaia hauxe. Lankideak zarete, Ane eta Joanes. Maiatzaren lehena da gaur, baina zuei lan egitea egokitu zaizue. Anek Joanesi proposatu dio kartelen bat edo pankartaren bat jartzeko lantegian. Joanesek ez du uste ideia ona denik. Lankideak dira Ane eta Joanes. Maiatzaren lehena da gaur, baina lan egitea egokitu zaie. Anek proposatu dio Joanesi kartelen bat edo pankartaren bat jartzeko lantegian. Baina Joanesek ez du uste ideia ona denik. Jai egunez lanera biok buruz buru, tokatzen zen ta egin nahi dugu seguru. Kartel bat da ez dira bi mundu, ta gaur egin ezean none, noiz egingo dugu. Baina beste egun bat hautatu beharko, geratu nahi ezpada lantegitik kanpo. Kartera lehen ere dago nahiko flako, beste urte guztia duzu hortarako. Urte osoan jarri duzuzuk arreta, nik gaur egin nahi nuke baina gogoeta. Gu bakarrik lanean hor dago oreka, kartela zuk bakarrik hartuko zueta. Hemen gabiltz gaiakin, jiraka, biraka, aserretu zarata, altzara, pirata,
Zertarako kejata hainbeste zarata, etxen oain lanen etxetik aritzen garata. Telelanarekin gu gabiltza trantzeko, gaitasun gutxi dugu ona moldatzeko. Kartel bat nahi nukenik orain maiatzeko, egun diferente bat dela ohartzeko. Beraz, eguna egin nahi duzu ez berdin, eta horretarako karteltxo bat egin. Banienago ados gaurkoan zurekin, gulangileak gara ez gara Estalin. Argitu dizkidazu aurreta atzea, nahi zenuen nonbait gaur hori botatzea, baina komeni zaizu igual ohartzea, Estalinek estali dizula klasea. Gaurko hau etzaizu ba, aterako doan. Gauza asko baitaude hementxe jokoan. Hipokresia dela dut nere gogoan, kartelak jarri baina zulanera joan. Bagoaz, saioarekin aurrera, eta iratxe jarriko dut orain kantuan, baina besteak adi egon zaitezte, iratxeri erantzun egin beharko diozu eta. Iratxe, zure herriko jai batzordeko kide historikoa zaitugu. Garai baten zurekin hasi zirenak urtez urte utziz joan dira, eta azkenean zu bakarrik gelditu zara jai batzordean. Aurten, jende berria sartu da batzordean, hain zuzen be, gainontzeko bost bertsolariak. Eta orain, egoera berri honi egokitutako jaiak antolatu behar dituzue. Zer zeregin emango diozu bakoitzari. Herriko jai batzordeko kide historikoa da iratxe, eta garai baten berarekin hasi zirenak urtez urte utziz joan dira, eta bera bakarrik gelditu da. Jende berria sartu da urten jai batzordean hain zuzen ere, gainontzeko bost bertsolariak eta orain egoera berri honi egokitutako jaiak antolatu beharko dituzte. Ia, ze zeregin ematen dio niratxek bakoitzari. Bertzolaria dogu hasier, bai kultura arlokoa, eta musika zalea bebai, hortxe daukagu gakoa. Hemen zuretzat lehen mandatua, bihar edo etzikoa, kontzertutxo bat prestatu eixu, ta formatu txikikoa. Ondo esan dezu, nik harremana,
badaukat kulturarekin. Ta kontzertu bat nahiko zenuke, beraz nik lanari ekin. Baina pixka bat larritu egin naiz, formato txikiarekin. Formato txiki hori zaila da, aforo erenarekin. Leitzako festak dira ta beraz, nago joan ezi begira. Antza pelotak sortzen deutzu bai, zuri ere ikus mira. Herrikoekin antolatu izu, partida polita tira. Igual barriolak nahiko izango dau, barriro urten frontoira. Garai batean igoa zena, maila gorenetan goira. Bengoetxea ere ibili da, gure bikotea oi da. Legeak ala diota ezin dute hurbildu frontoira, baina agian molda daitezke biak balkoitik balkoira. Iker zu eizan ibilio izara, hor galtzen dozu zuk pena, urten bazora tarrapau batzuk, egaztiekin egin deman. Gero bazkari edarra prestau, soziedadean barrena, klandestinoa izan behar dau, hortxe daukagu problema. Mikrorik gabe, ari zaigu Iker uzut? Bai, mikroa piztu ezkero, hori xe Iker, eskerrik asko. Bai, bai. Bazkarienik preparau behar, horrelako horik gaur daño, nunbait jakia ekarri behar dut, herrikoen parantzaraino. Egia esan iratzen nahiko, lana izango deguño, apuntatzez badet asko zobe, hemengo botoia baino. Beinat zuretzat hau misioa, oberik ez dago inun. Herri kirolak prestau behar dozuz, ondo merke eta txukun. Borondatezko inor ezpada, inork nahi ezpadau jardun. Aita zeme okurten eixue, barre pixkatein dagigun.
Proposamenai orain ez dio, nik ez ezikan esango. Aita tabio kiroldenetan moldatu gaitezke ondo. Beraz aizkoran hasiko gera, hautsiz hemengo ta hango, segurtasun distantzia beharri gorrela ez da izango. Ez dakit bete behar dugun ondo, hemen legalitatea. Hane zuzara kazetaria, herrian oso maitea. Toketan jatzu gure jaiekin reportajea egitea. Eta gurean zer gertatu dan, inork ondo ez jakitea. Gure herrian jendea ez da, ez leloa, ez tontoa. Gustatzen zaio herri kirola, tragoa eta jokoa. Nik hartuko dut kamera bata, lasai hor dago trukoa. Ez dut inongo testutan sartzen, lauetatik gerokoa. Zalantzarik ezago jai bikaina geldituko zaizkigula. Eta saioarekin ere aurrera goaz pixkanaka eta amaiera aldera heltzen. Eta orain puntutan egin dezaten librean Ikerri eta Beñati emango diet hitza. Egin ezazue puntutan librean mesedez Iker eta Beñat. Beñat zer moduz doa bizitza berrian. Hau da bizi modu bat ikaragarria. Ordaintzen dutenean bai zoragarrian. Hortik etorriko da istilu larria. Egoteagatikan ez dute pagatzen. Debaldekoa ere beharrezkoa zen. Hala ere etxean zaila da gastatzen. Ignaiko lan badaukak bi alabak zaintzen. Zer moduz moldatzea izpuzleak egiten. Ez dakit nik adina eurek badakiten. Eatzaundi hoiekin nahigo astak irten. Oain dituzlerik iker gaizki etzait irten. Piezak falta direla, hori da problema. Sofan azpian zegok behar deken dena. Sofa txatzea da beraz gaur onena. Gure etxean ura diau almazena. Kiroli geite aldek egon gelan lagun.
Aspaldian ez zertan motel ez nau jardun. Ez diate esan baino biztan degezagun. Alare sukaldean neuneok txapeldun. Kazuelekin ondo ari nauk moldatzen. Ni orain digen atxok motela trebitzen. Zartagian ez zaidaik xerradaik kiskaltzen. Zartaitik ari dena inoiz eztek hiltzen. Zertako jan behar de gainbeste berdura. Zaintzeko nahikoa da iturriko ura. Aspalditxoan gutxi proaudiatura. Ikorduan ze kristo sartzen dek barrura. Sagardo almazenak bukatuta daude. Ta hori hasi ginenik lasaitasua ben. Lehenengo asterako nintzan bategabe. Lasai dagon tokira ingo diau alde. Eskuminak etxean da urrengor arte. Beraz joan behar dek hemendik aparte. Atzean dauden hauek gozea daukaten. Orduan bukatzea ez da geure kalte. Eta hori izango da, orain tokatuko zaiguna, saioarekin amaitzea, saioari amaiera ematea. Eta nire aldetik eskerrak eman, pantailaren bestaldean adi egon zareten guztioi. Eta eskerrik asko nola ez sei bertsolariei, pantailaren bestaldean zaudeten hori eskatuko dizuet txalo jotzeko, entzuten espadugu ere, epeltasun hori jasoko dute eta bertsolariek. Eskerrik asko beraz, Beñat Lizaso, Joanes Ilarregi, Ane Zuazuizkar, Iker Zubeldia, Iratxe Ibarra eta Hasier Aspiroz eta besterik ez. Hurrengo batera arte eta bertsolarien agurrak. Berso zale kutxunok musu eta igurtzi. Diotenez geratzen zaigu nahiko gutxi. Bihar goizeko seitan futinera jetxi. Tabien bitartean animoa eutxi. Ezkerrik asko egon zaren oi, guri adita begira. Gaurko zaioa desbardina zan, baina bagendun dezira. Mikroarekin arazo batzuk, eukidoguz baina tira. Horrelakoak holtzan ere, sarritan gertatzen dira.
Ez dakit ziur ni naizen baina, benga jo behar da aurrera. Bateriaren kablearekin, horren beste gora bera. Gaur altzanian ospatzen gendun, larren iregiera. Aupa laguna gardien gixan, laister alkartuko gera. Entzuteak eskerra izaten du ordain, batzuetan zutik ta besteetan labain, bertso saio bat nola egingo ta online, kontatzeko anekdota bat daukagu orain, kontatzeko anekdota bat daukagu orain. Gartxotzenaren pelikula edo Mikel Goñiren partida ikusi ditut azken aldian, eta guztia hori da. Jan askatu naiz etxe barruan, telebistari begira. Baina ziur naiz hauek guztiak, hemendik oso gutxira, historia izango dira. Orain artean egin izan dut, horren beste saio mota, baina entzule gabe jarri zait nere burua koloka. Pantalla bati begira jardun, geralako tipo onta. Orain bukatu dezagun geure buruari geutxaloka. Ahem.